Primeran C1. 76 Gure txanda da, elkarrizketa. Eta gure txanda da kanpaina hori zer moduz garatzen ari den jakiteko, gonbidatu ditugu Ainhoa Fiz, Atzegiko elkartekintza eta familia laguntza saileko teknikaria, eta Mikel Etxeberria, Atzegiko voluntarioa. Arratsaldeon bioi. Arratsaldeon. Esan dugu, 3 hilabete dira, Atzegik gure txanda da kanpaina aurkeztu zuela. Zer moduzko balorazioa egiten duzu orain artekoaz? Bai, esan oso ona. Kanpaina sortu zenetik, ekintza ugaritan parte hartu dute gure voluntarioek, eta geroz eta ekintza gehiago baditugu, plan pila baditugu urren urterako, oseak ongi. Iragarkian entzun dugu, jasotakoa bueltatu nahi duzuela, zer da jaso duzuena, zer da bueltan eman nahi duzuen hori? Atzegik badakizu egiten dula urtero sentsibilizazio kanpaina bat, eta urtero saiatzen garela, gai ezberdin bat jorratzen, ez? Eta aurreko urtean kanpaina atzegirentzako edo gure jendearentzako voluntarioak aurkitzeko egiten genuen kanpaina, baina poliki-poliki ere jungara jasotzen, adimen desgaitasuna zuten pertsonek egiten zuten eskaera bat, ez? Eta beraiek esaten zuten, gu laguntza behar dugu gauza batzuetan, baina beste askotan ere laguntzeko aukera badakagu, eta laguntzeko pres gaude gainera, ez? Hortaz, kanpaina honen helburua, ez? Atzegiko adimen desgaitasuna duten pertsonak voluntario lanak egitea, beste esparru batzuetan. Eta voluntario horietako bat egin zuzen, gurekin daukagun Mikel, eza? Bai. Eta Mikel, zu zertan aritu zara voluntario zehazki? Ni hau nintzen zaduzten kosmistoan laguntzen eta oso ondo. Esperientzi polita eta guztua, eta zanetz, jende pila bat zegoen, laguntzen, eta parte hartzen era bai, baina zanetz, onako jendek batzegik, duen kanpaina hone, parte hartzea, izurrezko poza, eta pozik gane maitza ere egin. Geuk, Zarauzko crossmistoaren antolakuntzari galdegin diogu, eta ea zuen ekarpena zer moduzkoa izan zen, eta hauxe kontatu digu Txumai Fernandez antolatzaileak. Atzegikoak eskaini zian guri laguntzeko, eta izan zen laguntza primerakua. Batzuk ibili zian, konsignan emuan. Jendiak zehatu motxilakarri, behaiek arduratzen zian etiketatzen motxila hori edo boltza hori, eta jatzen zuten bere zenbakien parian. Hori dana behaiek oso ondo egiten zuten. Beste batzu berriz, kamiseta banatzen, jendia etortzen dorsalakin, esaten zuen, bani ele daukat, honik eme, behaiek zenian jute zian bere kokauta zauden lekuko kamisetak, eta taka hartzen zuten da primeran. Eta beste batzu berriz, dorsalak banatzen. Lana oso fina, komprometitua zen, baina fina entzuen, ondo.